Egun on jainkoak, etebeko ikusentzuleok, posi gatoz berriro zuen gana egibidean. Daunok, udaldian sartu gara eta leku askotako festen zerrendalusea datorkit da torkit burura. Irietako jaina guziak ere laster rospatuko dira. Herri txikietan, behin martzan jarrizkero, ez dago etenik. Edo herriko zaindaria, edo hausoko ermitako festak ospatuko ditugu nunai. Orain? San Juanak ditugu. Egun gutxi barru San Pedrotan sartuko gara. San Fermin urrengo, San Cristobal atzetik, gero Carmen Guama, ondoren Santa Marina, eta Magdalena, Santiago, Santana, Loyolako Inazio. Eta hortik aurrera jaiak zenbat gura izango ditugu. Eta romeriak puntu-puntuan esku alde guztietan izango dira. Kristau batek baino gehiago, galde dezake, ospakizun hoiek fede sustraizako ote duten nik ez dizuet erantzun borobilik ematen. Baina berrogei urtez apaiza naizela. Giro horretan ego naiz murgilduta eta oso posik gainera. Leku aldekuko hausokideekin, ba, fedea gogotzu ospatz besterik gabe. Hori dela eta, egibidean gaurko eta horrengo zailuak jaietan girotu nahi ditut. Apaizak ez ezik hausuetako jaiek denak ikutzen gaitu uste, jakina, ez denak modu berean. Umeak eta gazteak, jola, zesa, zaltza ugari eta dira. Elduak eta nagusiak, ba, eurontzako moduko ekitaldietan parte hartuko dabe. Batzuk, bolotta, beste batzuk kartetan, baina edozein herriko jaietan, aukera politak sortzen dira adin guztietako pertsonentzat. Noizbenka, horremen, ba, ez da jaigirorik, adibidez, doluminak gori-gori direnean, edo hau zoan tirabira agarratzak daudenean, Eta guzti hoien erdian, meza. Beraz, une posgarrietan zein deserozuetan, kristau fededunen presentzia egoki agertzea, guri dagokigu. Hemendik, gogora ekarri nahi dut, bigarren mendean, diogneto izeneko bati idatxitako gutunaren esaldi aukeratu batzuk. Honela dio gutunak. Kristauak ez dira gainerako gizakien gandik bere izten, Ez bere lurragatik, ez izkeragatik, ez oiturengatik. Izan ere, ez dira beren hiri esklusibo eta ez dute hizkuntza arrotzik hitz egiten eta ez dute besteengandik aparteko bizitzarik. Herri edo hiri arruntetan bizi dira, bakoitzari dagokion sortearen arabera eta jazkeran, janarian eta gainareko bizimoduan herrialde bakotzeko usadio eta ohituretara egokituz beti jokabide zintzoa erakusten dutela guztien aitormenez. Erritargiza hartzen dute parte gauzoko gauza guztietan. Denak bezala eskondu egiten dira, zeme alabak sortzen dituzte, baina ez dituzte jaio berriak hiltzen usten. Mai komuna bai jartzen dute, baina ez oea. Lurrean ematen dute denbora, baina zeruan dute iritartasuna munduan esarritako legeei men egiten diete, baina beren bizitzarekin legeak gainditzen dituzte. Lagunok. Festen arira itzulerik badaki gufedeak sakonki bizitzeak, lotura aberatzak albitatzen dituela. Giro atzegin eta lasaian fedea era naturalean atera daiteke maira. Hau ez da txikikeria fede elkarrezketa eta harremanik ez bada, nola demontre azalduko diogu inori Jesusen berri ona. Festak mugitu egiten gaitu, eta fedearen alderdi bolitak eta erakargarriak azalera atera daitezke. Tamales, sarri, Elizako atea jotzen dute hileta Elizkizuna eskatzeko. Egia da, alik eta onduen egiten saiatzen garela. Baina hori ez da gure berezitasuna. Elizaren misioa ez da agortzen hildakoei agurrak egiten. Kristau elkartearen eginkizun nagusia bizitzea da. Soriontasunen bidetik abiaturik bizia ematea, bizitzaren fruituak elkar banatzea, bizipozaren zerbitzariak izatea. Horretan gaude. Azken aldi honetan, Pandemian den ondorio penagarria gainditzeko alek niretan irauten dugu, harremanen zareak oraindik kalteturik daudelako. Familia zabalak berriro elkartzen ikustea dugu amet. Eten handia somatu dute askok. Elizan ere igarri egin dugu. Elizkideok, erriko eta usoko jaietan parte hartuz, mesede handia ekingo diogu gure gizarteari jakina. Kristauek ez gara dena dakiten hoietakoak edo dena hondu egiten dutenak eta denetan arduratzen direnak, ez. Hori ez da kristau izatea. Geurea esku hartze arrunta da. Kristauek ez dugu saltza guztietan sarturik egon behar. Baina herriko partaidea garela zelan edo alan agertuko dugu. Besperako kanpai joaldia. Vale. Lore eskaintza edertu txupinazoa eta barredan. Jaiak sor dezakeen elkarrizketa pertsonala providenciiala da eguneroko neke eta logura astintzeko eta kontaktuen aukera zabaltzeko. Funtzean, fededun ohartua bere inguruko jendearekin konektatzeko gai da. Tau kagegarria da. Lagunok, jai egunak datoz. Arditzagun, posez eta humore honez. Elizari, ez ezik, erriko bizitzari ere ona ekingo diogu. Urrengo saioan, jai giroan jarraituko dugu. Igander arte, ondo izan. Agur, lagunok.